lagun bat jarriko dizugu ondoan, Carmel, lagun bat eta arerio bat, ezta? Biak bat. Bai, gaur laguna. Lucia crossfit egiten hasi zen Getxon, 2 urte geroago, harriak jasotzen, gizaproban, aizkoran txingatan eta korrika amaitu zuen. Gurekin da, Lucia Orbe. Kaixo, Lucia. Arratsaldeon. Etorri. Lucia, gustora zure bigarren postuarekin? Bai, oso pozik, egia esan oso pozik. Hasieran amaitzeko kapasa izango nintzen kezkak nituen eta oso pozik egindakoarekin. Bai, bazenuen kezka hori, zalantza horrekin joan zinen? Bai, hasieran, bai, asko, ni ez naz hainbeste denbora ibili eta oso lan gogorra da eta oso teknikoa be bai, orduan errespetu sartu behar da. Bai. Bai, ikusiko ditugu zure banakako irudiak ere, begira hortxeari gara ikusten. Galdetu diogu Carmeleri zertan ibili zen gustorena edo zer egin zaion zailena, zuri zer egin zaizun gogorrena? Niri gogorrena aizkora eta korrika. Ni berez neska pisutsu eta indartsuana, orduan indarrezkoak diren kirolak errezago egiten zaizkit, eta aizkora zaila izanik asko ibilinaz ikasten udan, eta hori iruditzen eta oso teknikoa dela, eta gero korrika oso zaila da niretzat. Ez daukat hainbesteko resistentziarik eta lan gogorra izan dabe bai. Eta aizkoran adibidez, noiz hasi zara aizkora ikasten? Zuma demora dara mazu? Probatu nuen otsailean, benakako pentatloiara animatu aurretik, esan nien, utzia zuen lehenengo froga bat egiten, espadaz, igual hartzen dut aizkora eta holan hartzen az dardazka. Eta probatu egin nuen, baina hori oso zaila da. Martxoan lesionatu egin nintzen, saietzean egin nuen esgintze bat, eta orduan gero itzuli nintzen berriro apirila maileran edo maiatzan. Eta, maiatzetik ona ibilinaz nahiko gogor. Batez be udan, banakakora izan emoterakoan izan zen, benga Lucia, jarri suspilak eta hasi, gogor. Orduan zu entrenatzen ibilizara horrela, gogotsu eta tope ibilizara, ezta? Bai, ibilinaz topera, bidaiak egiten, Carmelen etxera, alabara Ramiro Llanos egaz bebai entrenatzera, nire laguntzaileagaz, Getxon ibilinaz Faduran, Andramarin, leku guztietatik, ibilinaz nahiko serio, bai. Zuk, berez, crossfit egiten zenuen. Bai. Lehen, ezta? Esan dezagun, orain ere bai, baina crossfit, nola sartu zinen mundu honetan? Nire crossfitean badauz herrikirolak egiten dauen jendea, de hecho Garazi crossfitean ezagutu nuen, berabe etortzen da, ez da gehiago ibiltzen da herrikiroletan, baina badator be, eta Unai Ardeo taldean bada hobe bai, eta asko gustatzen eta alterofiliako barra eta bar, eta esan ziaten, Lucia, animatu etortzera, gustatuko jatzu, gutxienez harri jasotzera etorri, ia berse iruditzen jatsun. Eta zuk segituan pentsatu zenuen baietz? Bai, egia esan, zekaro, ni alterofiliako barranena eta asko gustatzen jatan, eta nahiko neska indartsua sentitzenaz, badakite hobetzeko asko daukadala oraindik, baina baneukan apur bat hor jakin mina, eta ikusi nahi nuen ia ber zertza kapasa izango banintzala ez, eta joan nintzen eta probatu nuen, bai. Kanpotik ikusita, badirudi ez daudela, elkarren gandik urrun daudenaren itxura ematen du, baina lotu daitezke. Bai, crossfiten egiten ditugu ariketa pilo bat, eta nahastu egiten dabe bai aerobikoa edo kardioa, eta indarrezko ariketak, orduan justo pentatoian gauza bere egiten da, crossfiten korrika egiten dugu, piso altzatu, nire ustez nahiko komplementarioak dira, de hecho, ni hasi nahi zenetik herrikiroletan, crossfiten hobeto egin dut, eta crossfiten be hobetzeak eragin du gero herrikiroletan be bai hobeto nabilela. Pentsa? Bai. Pentsa, Carmelo, zu ere ibiltzen zara crossfitean? Bai, ni indela 2 urte hasi nintzen. Karo, esatu duzu, 2 urte hastien pare bat aldiz juten. Ez da bardine, egunero jun, edo hastien pare bat aldiz jun. Baina bai, jutena eta oso gustora. Eta hor, Perurenarekin eta konpainiarekin ikusten zaitugu? Bai, animatu nintzenean pentatoiara esan zidaten, Lucia, orain txalekoa, gizafrogarako gerrikoa, eta ez dakizen bat material bilatu behar duzu, eta hitz egin nuen Maitegaz, eta egia esan asko lagundu zidan, etorri, frogatu nahi duzunean, egingo ditugu frogak, eramango zaitugu, nire aitagaz be, eta egia esan berria naz mundu honetan, baina eukidoan harrera oso nahi izan da, eta oso eskertutan nago. Jendea oso jatorra izan da, eta laguntzeko presti bili da beti. Hitz egin ezagun elkarri buruz. Lucia, zuk zertan ikusi duzu indartsu, Carmele?
Danatan, Karmele, hombre, bai, barre egiten da, baina kristonako kirolaria da Karmele, eta nire ustez bebai badauka sufritzeko kapazia handia, inoiz ez da gelditzen, eta naiz da lur jota egon jarraitu egiten da, osea, ni azkeneko bueltan ere, adibidez, pentsatu nuen, venga, Lucia, azkeneko buelta da, apur bat harinago ean, es imposible. Baina Karmele ibilizan hor, eta bi hoi pasatu jakun, baita garazi eta niri, eta nire ustez hori daukan gauza oso ona da, ezta? Inoiz ez da errendi duten eta beti da urrunago, hobeto eta sufritzeko kapazia handia dauka. Horretan, ikasiko dut. Eta zuk, Karmele, zertan ikusten duzu indartxu bera, Lucia? Bueno, neska indartsua da, baina pilo bat mirestot. Ze berako zaila arte esakizien zer zan herrikirolak. Pilo bat, kriston komprometidu da indeste, behitu zer lortu da. Aizkoran aurten astea, eta bazara irtetea? Osa, Lucia, animauko zagona, Lucia txapelketa hau dau, Lucia dana. Osa, elkarri lagundu otzogun ikuste, pilo bat erakutsi uste berak, eta nipe bai ustot pixkat erakutzetzetela bebai, eta kriston meritu edeuke. Zebera komprometidu da lehen ezagotez, beste neska batzuk badeukila datorren urtien apuntatzeko asmue, eta entzu hotela, ez dakizer da, ez dut dela, hasi ja. Ez que, badauz persona batzuk, denporak itxio ben lortu da bela, baina ja pixkat egin dezeu esan bebai. Zenetzako kristo meritu deuke, ze udako txapelketetan me parte hartu dau, kristo mai emon dau, bigarren gatu da, baina ixe lehengo baratzeko moduen, eta behitu hemen bai pentatoloien zerrein da ben. Eta aldala, nahiz eta kaletara izen, kaleko mizen, behitu zerrein da ben, osea, pila guztu jakola. Eta hemen dauela, eta kristo mai emongo dau. Ni fijo no datorren urtien beretzako dira txapel asko, Bueno, begira, txe pronostikoa. Zu badakizu zer egin behar den Karmeleri irabazteko, Lucia, ja ikasi duzu aurten zerbait? Ikasiot nire burua hobetzeko, bai badakit apur bat zertan hobe esakedan, baina ez dakit ez naiz hausartzen Karmeli irabazteko moduan nagoenik esatera. Zuei esker, azken finean, Lucia, herri kirolei ere, beste bisibilidade bat ematen ari da, eta beste indar bat hartzen ari direla sentitzen duzue? Ni denbora gutxi daramate mundu honetan, baina bai oso, ez nuen uste hain hurbil eduki nezakenik, eta leku askotara joaten ari gara, eta niretzako ez da bakarrik kirol zentzu estrikto baten, baizik eta leku askotara joaten ari gara, jende asko ezagutu, kultura gazbe bai oso lotuta dau, eta nire ustez orain, edo ni ikusteko gai izan naizen partetik, badau asko sustatzen ari da eta pilo bat gauza egiten ari dira. Ni berez nire inguruan jendeak ez da, oin arte ez da bain beste jarraitu, eta orain ja nire lagunak lanean eta galetzen diate, eta orain zer dau, eta irakurri dute Bilbon egingo da bela erakustaldi bat edo, igual noa, eta orduan nire ustez hor dau, gero gutxienez ni gero eta gehiago ikusten dudala somatzen dut, ez dakit igual Karmelek ze uste duen bera ja ibili da urte askotan, bero... Bai, ez duk ezer ikusirik, aurten hainbat txapelketa indile lehengoz, hasi binakako pentatoloi, banakako pentatoloie, harri baldarren txapelketa lehengo aldez jokatu da neskena, Maiabiko txapelketa bat behin da oin arte gizonen hain izan dela 30 urtien edo, eta neskena lehengo aldiz egin da, binaka neskak lehengo aldiz ikusi aizkorako txapelketa baten, lehengo aldiz hartuko gu parte 7 emakumek Euskal Herriko harri jasotze txapelketa baten, eta beste torneo batzuk betorriko die, eta dana lehengo aldixe da bilizeten 2021 bat hau. Bai, orduan gabiz aurrera pausuk emoten, askotan esatut ez, beste batzuk animatzi nahiko neuke, ze azkenin kargatzen gabiz, geixon gabizunak, eta gero horrek ondorixo bat eukiko dago. Tira. Beno, zu orain hemen zaudete txapeldun ordea, 3. bat ere bazen, Garazi, mezu bat, Garazi. Kaixo, gaur ezin nahi zuekin egon, esan duzunez, gaur lanean nago, baina, hala ere, emetik nire agurrik beroenak bidaltzen dizkizuet, besarka daude bat, eta nola ez txapeldunari zorionak, venga, musu bat. Agur! Hortxe, podiuma osatu dugu, 3 finalistak, zuhiltzailea. Eta badakigu zergatik ez den etorri, ez? Bai, lanean izango delako, ez da? Ezin zuen, xuren bat edo... Lanean izango delako. Kriston meritu duke Garazik, 50 kilokin, hori lan dana ikie. Bera 50 kilorekin, ez da? Bera 50 kilo da, 63 kiloko poli 15 aldiz jaso ban, berran da 50 kiloko hau da, bera baino 200 kilo, geixa dukezan harri bat, 22 metron erabili ban, egin da bena kristona da, eta hemendik nik usteko oraipatu bidala, eta txalo handi bat beretzako. Bai, hori kontuan, ez? Pixua garrantzitsua delako, ez da? Bai, gauzoiek. Bai.